Krisiari aurre egiteko Elkarrekin Podemosek Euskadi berreraikitzeko plana eratu du. Eta plan hau betetzeko proposatu egin du gobernu bateratzea hiru alderdi politiko progresistek osatuko dutena. Zenbait buruzagi politikoen erreakzioak harritu egin gaitu. Bereziki harritzen gaitu zenbait buruzagi sozialisten jarrera ezerrez aldatzekoaren aldekoa. Arduratu egiten gaitu autokonplazentzia horrek eta konformismo horrek dagoenarekin, naiz eta dagoenak ez dion erantzuten behar ban moduan ordezkatzen duen gizartearen interesei. Espero dut konturatzea aparteko egoerek erabaki apartekoak eskatzen dituztela eta tren hau ezin dugulak galdu. Badakigu ez dela erreza, baina ara hor. Estatuko gobernuko lehendakari ordea koalizio gobernu batean.